goxo hartu nauena. Goxo, goxo. Dantzean baina egun luzetan, bihotza egoten da triste. Agindutako promesa hura ezin kumplitu nezake. Loriak udan kantatzen baitut, inoiz gutxidan ez uste. Letrak ez ditut oraindik ahaztu, akordatzen naiz hainbeste. Loriak udan kantatzen baitut, inoiz gutxidan ez uste. Letrak ez ditut oraindik ahaztu, akordatzen naiz hainbeste. Jarria nintzen, ez nuen, ez eta duan. Eta zure, esatua. Hortze duzuen, naparra gana. Ba! Hori egin esan. Ba, Iku jasoak dira, berro biloko. Hori egin bi. Iku horren bat. Ba! Eta hartzen dira. Iku jasoak dira. 35 segundotan, berro bilokoan. Prest? Ba, bi. Eta zua, bi minutu. Ba. Gustua duzeon. Ai, gaipaldi. Iru. Ja, baina du, nik zezenatik. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Amen, amen. Zortzi. Behatzi. Ama. Hamaika. Hamabi. Horaitxe minutua. Hamairu. Hamalau. Hamabost. Hamasei. Amen, hori ganetan zuen. Hamazazpi. Hemezortzi. Hemeretzi, minutu ere, gara kabaltzeko. Hoi. Hogeita bat. Hogeita bi. Hogeita hiru. Hogeita lau. Eta hogeita bost. Tartean, Ailexio, berren eta berroita kiloko harriari jasoak ematen saiatuko. Erakusa handikanentzat, bera da, ustetan saioa bakarra harri handi egin dabilena, oso honetan ogoikoa egingo du. Eta ez garritza izaten, dudan apartean, harri egin batzen gabeze egitzea, baina, induzu dugu, harri moto egin dabilen makarra momentu honetan esango du. Berren dugutik gorako egin uste bera da.
Eta, bueno, betu behar ginitzen du moduen, edo pisua, edo pisatuko dugu, berren da horreta matiko bahan eztan. Benetan, egiten duen lan handi, baina zua benetakoa emateko asmoetan, nola ez? Hortxe, barrikiloko dikin, jaso ginen dizio, eta amago segundutan. Kondo ben, aberba. Horreikoari, arroakoari, zer nolako jaso gian ematen duen. Zerzuko plaza berenetan. Eta egin da, hogeita amabost ez kutsizio jarrak egin. Ello jaten dut kontarako. Hau peligroso, ez dut. Asko jarra egin zen normala. Nire txekita ez horrako kontrol gatxera. Bueno, ba. Berren da gero tamakio barria. Aberba, lortzen dira. Prez. Eta hor txutzen. Egin iso, Unko dira. Hauzo Jesus maniola fuatzeko, pixaren hori bat. Ez, Jesus maniola izango. Hauzo lehen zuen. Hauzo bat eman dugu. Esan, jatxalo pixka jotzen mazuen, pixka jaso behako dura, eta ez dakit nengoa joiko zuen. Baina bai. Askotan esatute, nik eskatutako txaloak erdia bali dute. A ber, nik eskatutako asko bali duen horiek. Horra berri bere, animo! Eso! Oide eta! Bueno, hortxe da. Bigarren jasot ere, horreiko arriari. Prez, bat, bi, eta zura. Bat. Horre, bi. Iru. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Zortzi. Aba mire, Behatzi. Ama. Maika. Amabi. Horretxe minutua. Amairu. Amalau. Vean, mire, amin. Amabost. Amasei. Amasei. Hemezortzi. Hemeretzi. Nudelu. Hoi. Hogeita bat. Hogeita bi. Hogeita hiru. Hogeita lau. Hogeita bost. Hogeita bost azorri. Bai narrek eta bai
Mikel Lopetegi. Ondo mesua. Galtzak eta zapatilek eta guzti. 79. Momentu da jondako handuak laguntzen du. Pero bat egin du. Segundo, 51. Berrehun hamaika. Kilo aire. Prest. Hortze da, Iniesta. Ondo. Hori bere gabe. Elena. Aslında. Eşya desinde de bir şey vardı. Onu bana iyi basın. Neyse, olsa böyle böyle bir yere kaçar bu ya. Aslında. Okey. Hadi bakalım. Güzel. Evet. Bulursa şöyle olur. Şu anda yapacağım. Kız. Orta ortasıyla. Venga, visión por días. Arriba. Corregori izan izubide. Biaren mailako finala, Gipuzkoa. Eta musikak. Txapelketa. Hortxe lezugu. Motriko horrela da bizikoa. Baita, Xabi Regole, oso duen. Dugu azkia, Xabiren azteko lana, Ya abriendo la tercera Eso bien. Ahora Charuto, vamos a ver. Vamos a verlo bien, ahí. Vamos a verlo. Arriba, la sanción de mucho cuenta. Muy bueno.
Prest? Eta zure da. Ba. Bi. Oie eta. Iru. Lau. Zaldi. Minutu eta berriro. Bost. Sei. Zazpi. Oie eta, oso ondo. Zazpi, oso aldi. Venga. Horretzi minutua, zortzi. Beratzi. Ama. Amaika. Antzunena. Amaika jasota. Badoa. Minutu egun. Amabi. Amairu. Amalau. Amabost. Eta hamasei jasoan. Hoxe da, 25 eta hamasei. Prest, ba, bi. Eta zira baina. Ba. Bi. Iru. Lau. Bost. Minutu egun. Bost jasota, badoa. Sei. Zazpi. Txapelduna, ari da lanean. Zortzi. Minutua. Behatzi. Ama. Oso nire, hori dugu. Ama jasota. Eta badoa, hori dugu. Amaika. Amabi. Minutu egun. Amairu. Amalau. Amabost. Orain berdindu, hamasei. Eta hamazazpi, gara dago. Txapelduna.
hortxe guzti duzu jaso. Beste herritan txal jotzen dute, azten zuen. Lortzen ditugu txal batik, emozio. Un poco masaje bat hartu. Egin da nik egin dugu. Hori de gori. Erean. Jendea jarririkan maiari begira, ordu biako ezkero normala hori da. Inor sufritu dezan ez tegut desira, gaur siestarako ere presko da zikira. Herriko jaietako girona dago, lehen gosteguneko apalitzak gabo, platera imuzin egin da udari trago, gozatu momentua gerokoak gero, baina siestarik ez da herriko jaietan, baina komeni zaigu olako egunetan. Gozatu egin behar du aldan guzietan, begitxi bat ona da kafearen bueltan, eta zer moduz doa astiasun festa. Hori galdetzeko ere premirigan ez da, baina bukaera eta jendearen kezka. Guaindi festa gogoa baitago gainezka, igande guardian hauzal jende pila, baina kirolda trago denak korapila. Eta kirolariek zer nolako maila, ohitura zarren ila la segirila. Kirola berso eta jubilatu egun, hemen denetatik gaur nola daukagun. Ola aleginean dira denak jardun, alik egun honena igaro dezagun.